eta ongi etorri xaman egizuegu 2017ko diploma banaketa hontara. Da, urbiltzaren guztioi edo gogoratzen gaitxu zuen guztioi. Eta, aposan dixo emate dugu gure herriko antzokia hainbeteta ikustia. Eta, behenke bildu behar gixen gure ikasketa guztioi amaiera emateko, amaieran kanosko amaiera bat emoteko. Eta, gero ospatuko dut. Asko nabitazia dingo bat, ikustu. Eta, hasi amateko onditan dixan edo, Iñaki Ondiozola gure zuzendaritza, gure batxiko zuzendaritza etorretako gona, eta behik batzuk egon dago ditu, guri aurku batzuk edo emanez edo, ikusiko gara zeitzen. Motu zan diat eta 3 minutu dira, Arratsaldeon, lehenik eta behin, eskerrak eman, egun hurbildu zareten guztioi, ikasle, guraso, udaleko ordezkaria, gure ikasle goia baita ere. Eta, guzti batez ere, jaialdia prestatzen aritu zareten hori baita ere, ikasle, irakasle, eta dantzan eta musika egiten eta parte hartzen du guzti hori, eskerrik asko. 2 urte oso egin dituzue Elgoibarko institutuan, batxilergoa ikasten, eta garaiagatik eta adinagatik esango dizuet alde hau bizitza guztirako geldituko dela zuen oroimenean. 2 urtetan gauza asko egin dituzuelako, ikasteaz gain. Ikasi ere bai egin duzue, aitortu behar. Batzuk asko, beste batzuk ez hainbeste, batzuk egunero, beste batzuk azken egunean, irratitota, baina hona heldu bazarete, selektibitatea gaindituta, eta institutu honek eguneko eguna gainditu du selektibitatea. Orain egingo duzuen batzuk ere gaindituko duzuen lasai, ikasi duzuelako da. Baina dana ez da ikastea izan. Elgoibarko institutura bainara guztiko ikasleak etortzen zarete. Eta horretan datzak gure aberastasunetariko bat. Deba, Solaluze, Mendaro, Itziar, Mutriku, Eibartik ere bai, Urrutiagotik ere bai orain. Eta horrek bizitasun berezia ematen dio institutuari. Inguru eta ohitura desberdinetako nerabeak, gazte jendea biltzen zarete, den harremanak egiteko, batzuetan harreman sakonak eta onak, beste batzuetan tristurak eta saminak, hauek ere pasatzekoak. Lehiaketak, irteerak, apariak, elkarlanak, bentarik egin duzue 2 urte hauetan. Gogora ezazuen nola etorri zineten lehen egunean, orain 2 urte institutura. Eta nola etorri zareten gaur ikasbidaiatik azken egunera. Haze aldaketa. Kulturatu, sekulako aldaketa da, 2 urte hauetan. Izatez hau garai oso bat izan da. Gaur bukatuko da bloke oso bat da. Datorren urtean, lanbide heziketan, unibertsitatean, edo munduari bueltaka, edo non zaretela ere ja desberdina izango da. Gure aldetik ikastetxearen hezkuntza proiektuak garbi esaten digu daukagun zeregina. Herrigintzan inplikatuko diren pertsonak hezitzea, giza balioetan irizpide zabal eta landuen jabe, eta etorkizuneko teknologietan trebe izanik ikasten jarraitzeko prestakuntza egokia dutenak. Esaldi potoloa da, baina ikastetxeko irakasle eta langile guztiak daukagun norabidea hauxe da. Ia oraingoan ere lortzen dugun. Disfrutatu ekitaldiarekin, udaran gozatu oporrekin eta hortik aurrera etorkizunari gogorredu adarrekatikan. Dena beharko duzue, baina orain arte bezala egiten baduzue, ziur lortuko duzuela. Bukatzeko, ez dut amaitu nahi, aipamen berezi bat egin gabe. Orain 2 urte, Elgoibarko institutuko arlo berezi bat jarri genuen martxan, batxilergo artistikoa zuzen ere, artistiko musikala. Apustu berri bat izan zen, ikusiaz gure baiaran bazegoela hainbat gazte, musika eta dantzaren munduan zaletua eta gaina jakituna. Lehen promozioa gaur irten zaigu, eta eurei, lau ikaste hauei, eskerrak eman nahi diet, izan zuten ausardiagatik hasieran, izan duten pazientziagatik batzutan gurekin, eta ireki diguten bideagatik. Aurten ja 11 matrikulatu dauzkagu, eta eskaini diguten guztiagatik, eta gero ikusiko duzue nola jotzen duten gaina. Benetan, eskerrik asko zuei, eskerrik asko guztioi, eta datorren urteak. Oin, gehienak ezagutzen dugun delako talde batek, kolonka dantza taldeak prestatutako dantza batekin gozatuko dugu. Eta, gehiago ilusatu barik txalo bero bat, eta...
pixat girotzia, pixat ambientia berotzia, eta igual bat eman nervioso jartzia bai. Eta honekin jarraitzuko dugu, neska batzuko, beste neska batzu, gero, grazia ez da torri zaigu gorkuan bere agendan tokitxo bat egin da gure gana, eta honekin beste zer gabe, grazia ez da bitxalo gero emango diogu, eta zarretan. Gordetzen dituzun garai horren. Bueno, lehenengo zuri erantzun horretik esatia gazki horrek, baina fotos, aukera dituzuen. Baina, bueno, oroitzapenak, baina izan oso oroitzapen honak, ez? Zuek ere ontsa amaitzu duzu etapa hori, eta izan da etapa bat pila bat disfrutatzen dana, dia edade oso politxa, jende pila bat, bueno, jakingo duzu, jende pila bat ezagutzen da, azkenean herri desberdinetako pertsonak elkartzen gera hor, eta ni benetan gauza oroitzapen hona dazkat, eta ja Malta, eta itzen dian viajeak, eta Sagardo Teresak, Afarisak, eta zer esanik ez, orduan. Espero dut behintan ni beste disfrutau dezuela, eta seguro baiet, oroitzapenak oso honak. Eta unibertsitatea pasatu zean etikan, jauzi handixa izan da, o ondo urbain izan duzu? Nik uste hor desberdina dela, segun bakoitzak ze ikasketa aukeratzen dituan, ez? Ni nire kasuan ikusentzunezko komunikazioa ikasi dut arrasaten, orduan ikaste aldetik, nik egizela batxillergoan asko zero ordu gehiago ikasi ditutela, ikasi, hori, ez da, historia, buruz ikasi, ez dakiz zer, gero unibertsitatean baino, ez? Nire kasuan unibertsitateko esperientzia desberdina izan da, asko izan dalako proiektuetan oinarrituta, talde lanetan, horrek ez du esan nahi, sufritxu ere egin ez dutenik, baina ikasteko momentua desberdina da, eta jauzixa azkenean ikuste dut ez dala hainbeste, azkenean norberak aukeratzen daban ikasketa, ondo aukeratu eskero suerte pizkatuki eskero behintzat gustokoa izaten da, orduan azkenean ikasten dozuna da benetan gustatzen jantzuna. Nire kasuan saia ez da izan, karreria ere oso saia ez da, izan behar da. Eta zein izan da zure bilbidea ontsa telebistan dakozune lanpostua lortu balizateko? Bueno, nik oin Euskal Telebistan hau albistegietan lanian, eta nire kasuan ibilbidea izan da, nik unibertsitatean ikasten egon naizen bitartean, saiatu naiz beti lana itzen batera, ez? Eta hori bai da gauza bat amendik, nire naiz inozueri gomendiorik emateko, zekertu hau sentitzen nahi zuen zareten lekutik amen inagonetik baino, baina bai da egiza ez ikasten zareten bitartean, importantia dela aldo zuen praktika gehien itxia, aldo zuen gehien aprobetxatzia enpresetan aukerak, juteko azkenean zure ibilbidea itzen, zen nire kasuan ikasten egon naizen urtietan, esan bezala lanian egon naiz, ezer kobrau gabe eta bekadun bezala, baina, gero batzutan ondo urtetzen da eta ja kasu lana itzeko aukera, ez? Orduan, nire kasuan lana inez, hori, de gratis, baina, gustatuan. Bueno, ja amaiera eman ez edo, jakin nahiko genuke, ja aholkuriko dakasun guretzako, ja etorkizun baterako aholkurik emango zen egoke. Bueno, aholku esan bezala, ez? Aholku azkenean unibertsitate edo lanbide heziketa edo dana dalako aukeratu duzuela ere oso urte politxa diala, pila bat ikasten dela, pila bat disfrutatzen dela, eta bai hori, ez? Importantia dela nire ustez, beti eukitzea naiz eta unibertsitatean sartzean momentuan inok ez dakagun lanerako burua, ez? Buruan ez dakagun lanik, bai importantia dela pizkat, jutia praktikak itzen, enpresetan, gaur egun gero eta gehiago baloratzen debelako hori, orduan, nire esperientzia behintzat alde horretatik oso positiboa izan da, eta bestela disfrutatzeko oso urte politxa diala, eta ez diala bueltatzen, así que disfrutatzeko. Bueno, orain tokatzen jakue gure artian egon dian ikasle ez dakit horren baina bintzat onduen estilu hori bat ez ere hori da. Tokatzen jakue oholtza gora igotzia, lan argi zain dabe 2 urtien zian, eta horregatik sarrera nahi diogu eman. Da, udaletxeko ordezkari bezala etorri da Josu Arraiz, dala alkate ordia, salbazera ego. Eta horrezko matrikulak izan dira urte osoan behatzeko mapostetik gora ibilidianak, txepe batuko ditugu 5 horrezko matrikulak izan dira Latzan Donegi, Paula Eranberri, Naiara Mantzizidor, Ana Zubiaurre eta Nagore Bermara. Paule? Dantza ino da garria.
Nego da zuen egin ditu? Norbaitzen nire duzen zesan bebai, abarku bat, batxi bateko entzako. Izan dago da? Bueno, azken nota bezala ez dugu apunta, baina, bueno, Josu Arraizek ikasi zabal ikasdiazte jonetan. Ego zu galera ematen bai. Orozko matrikularik bai? Eta zukeren nostalgiaz, ez? Garaikuak eta bintzat izurra zaizu. Nostalgiaz garaiak, nostalgiaz garaik. Nostalgiaz, Universidadeko garesak oin ja nostalgia gehiago ikusten ditut lehen garazi izaten nion. Oin da, 8 urte, nire nagoen hemen, ja denbori askar pasatzen da. Aprobetxau, eta oso urte honak tokatzen jatu ez, eta benetan disfrutau. Bueno, hitz eta matrikula hoen ondoren iritsi da ordua kanta batzuk kantatzeko. Euskararen egunean gure urte honetan eta aurreko urtean bebai uste lehen aipatu ditu, Iñakik aipatu ditu musikaleko ikasle horiek guztiak preparatu ziguten Euskararen egunean antzeseben oso poli bat eta aurten errepikatzeko gogoekin etorri dira. Gisa da Maltan eta egon gehala eta aurten egongo diala, baina alasa egingo da oso ondo eta txalo bero bat anoi.
esan laguna. Berritxarei, bidean galdu ditugun lagun guztiei, gugatik dena eman dutenei, askatasun haizeari, zuei haizeari, Euri asko egin dugun eska, lehenengo lastanetik, amaigabeko gauzutxuak ezin kendu burutik, alkoholak eraman zituen etxaren azken dantak, zentzoriontsu izan garen gura guztiontan, zure bare goxora galdu ote da, ez zara konturatu gure haustu dela, zein gogorra egiten zaidan gara onartzea, zuzoriontsu izatea, nire azken eskaria, tapada luzeak izan dira maitira, baina horak ere zure doina, inorrez bezala, maite izan zaituda, xalitzagun bihotza, idatzi zakar berri bat, tapada luzeak izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez du zure doinua, tapada luzeak izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez du zure doinua, tapada luzeak izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez du zure doinua. Eskerrik asko da nahi. You told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it will rain a sunny day. I know, shining down like water.
niri ere aukera hau emateagatik. Eta mila esker. Bueno, ikusi bezala lizipainak minarixak egiten ditu, eta oso encantado ez horizionak neskak. Eta, bueno, lehen orezko matrikulak eman ditu, baina ez dira bakarrik izan bost aurten batxi atera dagoen ikasliak, baizik eta izan gara mordoska gu biso barne, eta guk ere esportuak egitxugu, dugu lana, batzuk beste batzuk baino gutxi hau, esan bezala inak lehen. Eta horregatik nahiko genioke sarrera eman klasez klase ikasle bakoitzari. Horregatik, lista eskura. Eta bueno, hasiko gara lista esaten da klase horreko tutoria be gore ego mesedez, lehenazte txuki zuen. Bueno, lehenengo eta behin bila klasea dakau hemen, Estibaliz Letiala honeta da tutoria, irakasle hau bila. Zaite zona mesedez Esti. Zarte gora. Ondo, Esti. Esti lotzatu barik. Esti torri. Venga, Esti. Kontuz. Bueno, eta listakin hasitza Oiera Gerrezabala Peñagarikano, Ana Izpurua Orbea, Inigo Arbera Sarrese, Eneko Barruta Beña Villena, Aitor Barrutia Aldazabal, Nagore Vergara Polanco, Javier del Rey Zaguerre, Imanol Etxeberria Churruca, Markel Fernández Deza, Lidia González Siota, Amaya Iriondo Uncilla, Nerea Martínez Domínguez, Gorka Melgosa Ecenarro, Maitane Rodríguez Aranda, Julen Sánchez Müller, Unai Sanz Zengotita, Alexander Sega de Fidalgo, Cristina Vargas Serantes, eta Ana Zubiaurre iraun. Txalo bat errendeko bai. Klasera pasako gara, eta hemengo tutorea izan da Maitane. Eta bueno, listak ikasiko naiz. Jon Agote Larramendi, Miren Aizpuru Aldape, Garasi Aizpuru Olivares, Gorka Alonso Fernández, Maria Rieta López, Marta Aznar Aguirre, Garasi Jule Catalanarena, Leire Galindo Gorriti, Estela González Gómez, Arantzazu Gauregi Atzo Mujika, Maili Lari de Chani, Iker Lauzillik Ansola, Aitor Mancebo Fernández, Saioa Marcos Sánchez, Daniel Mugarta San Juan, Arene Onandia Abrisqueta, Maide Perales Pérez, Aisea Sánchez Fernández de Jauregui, Ainhoa Ugalde Jauregui, eta Ekaitz Zubimendi Escudero.
da hoxe. Bueno, eta oine bizekelakin hasiko gara, tutoria jote mesedez igoltzara. Jorge, isa. Caña basor difuso, por cierto. Momentu gana da beti. Caña basor. Esan biharra baina klase honek bost irabazi zabala. Esan merezi dintaba, vale. Eta bueno, listak hasiko bat. Ane Almera Alberdi, Jon Ansola Arizmendiarrieta, Elsa Astigarraga Perperua, Aior Astigarraga Uria, Nerea Bastida Gote, Andrea Berata Izpurua, Malen Egaña Fernández, Odei Espeleta Lopetegi, Aitana Fernández González, Ane Galdó San Martín, Piedra Hernández Acuña, Nagori Barrucea Plata, Irati Inchausti San Martín, Mayalen Loyola Narvaita, María López Duque, Uxue Mantisidor Lascurain, Nayara Mantisidor Barinagarrementería, Ander Muguerta García, Sara Navarro Rodríguez, Nerea Perales Pérez, Irene Rodríguez Inzubia, Amaya Rubio Zulaika, Nora Santos Loyola, Rocky Tiare, eta Gabriela Villalba Seguindo. Klasiekin amaitzeko bide gelakin hasiko gara. Ameko tutoria izan da naroa, mesedez igoltzara. Singo naiz Cristiakin, Nekaña Guerrero Gómez Porta Unamuno, Imanol Albizu Benito, Imanol Álvarez Arriola, Olatza Tonegui Rodríguez, Paula Aranberri Urquiria, Joaquín Aranceta Arrieta, Julen Aristi Rincón, Antonia Eriz Navarreta Burunza, Nerea Txotegi Goenaga, Alejandro Veraza Santiago, Maite Vicandi Sadegui, Carlos de Coz Meiztegui, Mikel Echaniz Urbiola, Iñigo Egaña Ruiz de Azúa, Jone Arrasti Tellería, Adriani Farrell Moreno Jennifer, Telmo Fernández Campino Echave, Mica García Baz González, Gorka González Castaño, Aitor Cortázar Astigarraga, Sandra Orbes Sagasti Sorondo, Josu Palacios, Lartain, Ángel Rey Migales, Nagore Rodríguez Arriola, eta Nora Sagarra Zabala. Eta bueno, klase handan falta da generago ezin izan dalako etorri, baina. Txalo
dela etorri bai. Eta eskerrak eman behar garazita Josuri, Josuri lan betxkan, no ganatzen. Eta bueno, ya jarrilik ez zuen, ese recuerda. Bueno, eta ontsa pixka gorputza pixka deskantzaren goitxu, bakoitza bere eserlekuetan jartzea mesedez. Eta bideo txiko bat ikusiko dugu, batxillergoaziak gure bi urte hauetan ditugun esperientzia on,
Eta horregatik ezin dugu ahaztu pertsona bat, batez ere, pertsona garrantzitsu bat gudanontzako, nik uste batez ere ikasi daian jungean danontzako. Bere izana, ustot, dano dakigula, baina, Iñaki Konde da bere izena. Eta... ez da bakarrik monitore ona, ez da bakarrik aholkulari ona, baizik eta gainera, bueno, eta ez da erizain ona bez, bakarrik da oso pertsona ona, da nik uste dano markagaitxun pertsona, eta horregatik nahiko genuke ona gore egotzea eta bintzat zerbait esatea, eta... Da, bueno, eta berak erakutsi dugu bezala, zema bilen esan dago, ez gara bakoitza balsa, familia gara, zemak, txako txapasatu egun horrekin. Azkenean dara familia gara, eta... Oso ondo esan du, aipatuko zure taldearena eta talde bat garela, ezta? Eta lehenko Iñaki, aipatu du berdina, herrigintzan inplikatuko diren personak ezitzen gara eskola bat. Ezikitan maila, irakaskuntza badutia tan importanteak, eta bata da gaiak, eta bestea da persona. Eta hori da horretu behar duguna. Eta hori da agian, saiatu nezela lortzen tresna, ikasbiteia tresnaren bilerak egiten, ea nola posible dan gaur egun munduan dagoen onura handiena eta bakarra dagoena Euskal Herrian da herrigintza. Ez dago inun, hizkuntza euskara bada berezia, herrigintzan egiten dena, Elgoibarren, Eibarren, edozein herritan, Deban Plaentzian darian, ez da egiten egin bezala. Eta zuek etorkizuna zaudetenok, edo izango zaudetenok, horri jarraipena eman behar duzu. Bai edo bai. Horregatik hainbeste alde izan komentatu dizuet, venga, guazen elkarrekin, eta talde bagara, nola egiten dugu lan elkarrekin. Eta horregatik, Maltan bertan ere izan genuen gure lehenengo gauan ere eztabaida. Jendea, bakoitza dabil bere aldetik. Eta ja, bigarren gauan, dana konpondu genuen, eta hortik aurrera, dana horretik guzan, usten duenik, Baina, badaude rekord batzuk, Maltan egindakoak. Maltara... Magallun, aurreko urtean. Baina, azkeneko sortzik gara, behar zen dira Maltara. Behin erez, ez gara gelditu ospitaletik pasatu gabe. Ikasleak, baina aurten Iñaki pasatu gabe. Behin ere, ez dugu eduki hotelaren atentzioa, konsulaura jun beharra, beti izan dugu junten. Gaurten, inundik inora. Hotela lehenengo horian aipatu zian bakarrik, goizeko oztak izan dut zarata bizkate gonzela, ez da amaitxu zen behar. Eta behin ere, eta haura errekorra da ere, zuek, izan duzue egun onak, egun txarrak, momentu onak, momentu txarrak egun berean, negar eta postasunak uste dut gehiago ero izan direla negarra baina sufritu duzu. Eta nik ikuidet ere txakalaldia psikologikoa, usabiak azten duen bezala, txikisteri txakalaldia, eta zuerik kontatu nizuen, eta zuek nola lagundu nizuen eredua da. Eskerrik asko laguntza ari. Norbaitek kontatzen badu zerbait eta gero horren erantzuna baldin badauek egindakoan eri, etorkizuna izugarrizko ona daukagu alde batetik, baina persona berezia dauzkagu gazte hauek. Oso baitagarria dira, baina dira gai, eta nire egin diote horik, bihotzaren ataltxo bat lapurtzeko. Osea, lapurtu diozu bihotza eta orain errekuperatu beharko dut bihotzaren betzatik. Dana kantatu, ni sekulares del kantatu holtza baten, sekulares. Baina gaur hausartu dut.
Zuetako, ere oparia da hori. Agian, ja zendu dago, hilda dago, Imanol poeta, igual ez dut saltzen, baina da. Abestia zerikusia daka hori, momentu txarrak eta momentu onak, ezta? Orduan, diru esparrako estrofa kantatuko dut. Baina azkena nahi dut denok elkarrekin kantatzea, bale? Orduan da. Ripaina nahi dozu? Ripaina behar den nahi. Baina, fácilo, ez dela. Munduan ez da beti jai, egun tristeak ere bai. Baina badira mila motibo kantatzeko alai. Kanta dezagun bizitza, Maltan izan gara eta mundua dantzan jarriko nuke patxibikoa izan da. Kanta dezagun bizitza, batxibikoa izan da. Obrantxe bertan bueltako nintzan zuekin Maltara. Errepikatu ala! Obrantxe bertan bueltako nintzan zuekin Maltara. Eskerrik asko! Esan duzun bezala momentu honek txarren egon dira. Ikastea esan ezio izango zu bari, eta bueno, oparitxo bat dakau zuretzako. Da, bueno, eskerrak emoteko, Bueno, eta ez dugu, bonuan ez dugu lortu, baina oparituko dizugu bai, Baskari bat, Azpe Etxebarriko... Mereziko zinen, da. Bueno, eta ja amaiera urtetzen nahi geha, eta ondo amaitzeko, eta pixkat giru alaitzeko, hemen dazkau trikitari eta pandelista eharrak. Arantzazu eta nahian mesez igo dut gainera, eta girotu pixkat antzorrik hau. Geixo, bendiga, arraldo zuen. Makoi esekatzeko.
Duela pare bat urte haiek ziren haiek lotxak. Etzen denbora asko pasa berotzeko denborak. Lagunak ere dira bidetan ikaslarrotzak. Beti gordeko zaituzte barruan gure Ikasketetaz aparte oroitzapenak badira. Zenbat parranda klaseko afarien aitzakira. Poteo bosko matata izugarrizko segida. Mila esker hemengo denoi une honak izan dira. Zaigu azkenik agurresateko unea. Naiz eta gogorra izan bideak betiko iztea. Bide baten bukaeratik dator beste bat hastea. Musu bat aurrengoa izan dadila hobea. Guk jak ez darxak izango zuek lagun kantaik.
sabotate. Tokartegako esatia eskerrik asko mundu osuai, esan bezalaren aguantatzen urte guztian eta bi urtean zehar aguantau gaituzuen gandanoi, Danian, eskertzia ikasle guztixoi, eskertzia Iñaki Konderi, eskertzia danori. Orientatzaileari. Orientatzaileari, bai. Laburpen modura, bi urtien laburpen modura esan geike, bueno, gala honetan ere incluso resumidu leike. Esan geike izan diala posak, izan diala neharrak, izan diala dana izan dela. Eta horregatik ekitaldi honetan, saiatu gara laburtzen hori guztia. Baita, nahiz eta ontxe kriston pina izan danok, gure bidea pixka separa bingo dira, baina beti egongo gara danon bihotzetan. Danok izan gara beti lagunek, eta, bueno, pues... Eta, bueno, badatik esan dara bezala, eskerrik asko urbildu zareten guztixoi. Eta, bueno, baina fariseak hau danok batera, da Sigmako gatetxean beratzetxe erdietan. Eta, bueno, gero, hastiekin jarraitzeko, bueno, jarraitzuko dugu. Eta, hoxe, eskerrik asko, eta txelo berat danotzak.